Joanak naiz, Tolosakoa naiz eta Euskaldun berria naiz. Taranakarim naiz, Azerbaijandarra naiz eta Euskalduna ere bai. Montse naiz, Bartzelonakoa naiz eta ona etorri nintzen lan egitera. Eta horten ega gainditu dut. Kaixo, Pili naiz, Salamanca jaio nintzen, baina gaur egun Euskalduna naiz. Eta zuk, ba aldakizu euskeraz. Orain duzu aukera.